Jerezko zirkuitua. Goizeko 8:30 pasatxo. 3 formulako denboraldi atariko probak. Igor Urien pistara ateratzeko prestatzen ari da. Ez berak, ez bere taldekide lagun eta senideek ez dakite, baina gaurkoa eguna handia izango da. Igorrek dena ongi egin nahi du. 3 formulako 2. saioa da, ordu bete dauka autoa Jerezko pistan bizkor ibiltzeko moduan jartzeko. 3 urtera begira egindako proiektua martxan da. Ezin zenkena urte betien, ez dakit, kiston evoluzio bat espero, ez da posible. Nahitez, jentiek hemen esperientzia asko dauko, eta momento ezberdinetan baigerri jenda. Egiz izan oin posik gabiz gauzak ondo doiez, baina alan dabe esperientziek asko jenda. Lehenengo urtean 3 formulako auto zaharrarekin eskarmentua hartzen jardungo da. Ez da berria bezain lehiakorra, baina aurten ikastea du helburu. Batez be aurreko mustur eta dena aprobate ezberdine da. 312ek aurren karga aerodinamiko gehiago duko, da orduen kurba bizkorretan dago eto doia, da horrez aparte hainbat, esan gurote, hainkak eta altu deko zuze 312en, musturreko lan forma altu hautxo bat deko, eta ezberdina fizikoki gehiago gantzeten dugu barrizak, da, azken baten zelan karga gehiago dukon, dana dugu gorrau eta alandabe harino pasetozu kurbia. Ordubeteko lanetara doa. Berak eta ingenieriak esekidura, zama aerodinamikoa eta beste gauza mordoa ongi uztartzeko lana dute aurrean. Arazo batzuk okinduz, kurba bizkorretan da subiraje nahiko okindu, da oine amaierarako aldaketa batzuk gene, kotxe ondo junda. Saioa bukatu eta berehala egindakoa aztertu beharra dago, sailkatze saiorako zer aldatu behar den jakiteko. Igor, ingenieriarekin horretan arituko da. Entrenu eta gero beti prozedura bat jarraitzen du, egindako guztize hobetu alizeteko, da beti abiz hobetu guran orduen hori nahiko positibo da. Garantzia ondize gokola ingenieruaz bi isuek da data, telemetria bidan moduen ikustia, ze naiz da zure sensazioek eurei transmitidu, telemetriakin batera asko ikeste oso da ikusi zeinke ia kurba bizkorretan norainoko heldu zeinken o norainoko arriskau zeinken. Ze hori azken baten kotxien telemetriakin ikusten da. Bitartean, zirkuitoaren padokean guztiek lanean dihardute. Inor ez dago geldi. Bakoitza berean, hau ez da txantxetarako momentua. Sailkatze saioa, berriz ere kaskoa eta eskularruak jantzi eta pistara. Ordu erdi dago autoa benetan puntuen jarri eta denbora ona egiteko. Lasterketako irteera ordena dago jokoan. Igor Urienek bere mailakoen arteko denbora onena egin du, eta sailkapen nagusiko 10. da. Ez usteko ederra. Hasieran trafiko askoa ez da leku etopetiko estoizia eta azkenengo bueltetan ueku etxio eta aurreko ueko etxiotzat eta tiretu ari izan dut. Eguerdi buelta da. Berriz ere pistara jo aurretik ia 3 orduko tartea dago. Beste ezer baino lehenago Igorrek ingenieriarekin berriz ere dena aztertuko du. Detaile txikiena ere ongi zaindu beharra dago eta.
Aitaren baten pasatu da denbora, zeuzerjean eta berriz pistara. Orain bai, lehiatzeko garaia da. Ordura arte egindako lanak biribiltzeko momentua. Berea baino auto bizkorragoak mendean hartu ditu sailkatze saioan, eta irteerako nahastean tentuz eta ausardiaz jokatu beharra dago. Irteeran zuloa kanpotik ikusi eta 2 auto mendean hartu ditu. 8. da. 2012ko kotxeen martxa hartu du, eta beraiekin jarraitzen du. 8. itzulia, Valeria Carballo jokoz kanpo dago. Bizkaitarra 7. da. 10. itzulia, Hector Hurst taldekidea ere kanpora. 6. Urrengo itzulian Andres Sarabia taldekideak aurrea hartu dio Urieni. 7. berriz. Han jarraitu du bukatu arte. Kuadrodun banderapean pasatu arte. Salian ondo urten du, da F212 artien sartu eta zelan eurek ritmo eukian, aurre utzkuti lortu dut eta holan koltsoi bat aukinot atzekuek ez doizten harrapau. Pozaz zoratzen, podioko lehen mailara igo da. Kopakoen artean lehenengoa da eta 2012ko gidari batzuk ere mendean hartu ditu. 7 ordu eta erdiko kezka eta beldurrak usatu ditu. Dana ondo junda ez teguro zuen, da alde hortatik oso posi. Da etapa txapelketara begire lortute da, osake ondo. Pozik bai, baina ikasten ari dela inoiz ahaztu gabe eta taldearen lana goraipatuz. Ez da erreza, da momentu honetan zail izango da ametik aurrera honako resultatu gehitxe, baina saiatu behintzetengu eta asmoik ez da hori argi dugu.